Oain pasako gara Asierri hitza ematen, ez? Asierrek 51 urte ditu, gure ikasle ohia da, eta esan dudan bezala, momentu honetan Kiro Roboticseko ingenieritza zuzendaria da. Baina bere ibilbide profesionalean hainbat enpresa eta herrialdetan egin du lan, besteak beste Ikerlanen, Unmapakatinen eta Mondragon Assembly, ez dakit gehiago dagoen, ala... Guantxe kontatuko edana. Aurrera, zier. Arratsaldeon. Aunque, bueno, voy a hacer casi toda la ponencia en euskera, algunos tramos voy a hacer en castellano, un poco para todo el público que está aquí. Bueno, pues... Orain dela 19 urte, zuek hor zaudeten leku berdinean nengoen. Orduan ez ginen joaten Amaian Antzokira, orduan unibertsitatean egiten genuen. Eta, bueno, lehen Bixentek esan dit, bere garaian Uribez. Idazkaritzara joan eta diploma ematen zizuten. Bueno, orduan, bueno, pues, hemen egotea, bertigo pixkat ematen dit. Bueno, gure garaian ponentzia egin zuen Jose Ignacio López de Arriortua, ez dakit ezagutzen dezuen, baina bere garaian oso tipo formatua zen, General Motorseko munduko erosketako burua, eta Ferrell Volkswageneko vicepresidentea izan zen, eta enpresario edo ingeniero bizkaitarra zen. Eta bere etorri zen, ponentzia hau egitera, eta bere partez lan hau hartzen. Eta oinarrian, pixkat, nik transparentzin batzuk... Zarrik asko. Pixkat. Ditu diot, bidea edo helburua, ponentziari, oinarrian, pixkat nire ibilbidea konpartitu nahi zuekin, ikusteko edo zeinen bizitza hortik edo beste edozein lekuetatik jundeikera, hemen zaudeten edozeinena, eta, adibide bat bezala, zenbat buelta eman diztakeen bizitzan, batez behin lanean hasten zaretenean. Fixate, esaten dugu, askotan helburua diela garrantzitsuak, ezta? Eta, helburuak, egia esan laguntzen digute, gure bideari norabide bat ematen, norbait eruntzu baten, baina helburua momentuko gauza bada, ezta? Eta, lortzen da eta pasatzen da. Gaur hartuko zuen diploma eta, helburua lortuta dago, ezta? Baina azkenean honera iristeko bide bat egin dezue. Eta hemendik aurrera beste bide bat hartuko dezue. Eta ni bintzat balorea eta azkenean bizitzan garena izatera eramaten gaituna, batez ere hori da. Bidea hobeintzat nik hortan sinisten dut. Eta horrei ematen dio garantzia, ezta? Horregatik pixat, bi irudi hauek, ez? Nolabait, askotan ematen du helburua hor daula eta erresa dela, zuzen badagoela, baina, askotan gauzak ez dira horren erresak, eta erresak ez izatearren, horrek ez du nahi esan, txarra bidenik, ez? Askotan, zailtasun horiek eta zailtasun horiek aurre egiteak, hori da, egiten duena, garena izatea, ezta? Lehen komentatu dugun bezala, nire ikasetak hemen, Mondragon Unibertsitatean egin dituen, orduan etzan handik Mondragon Unibertsitate, baina bihurtzeko bidean zegoen orduan, elektronika tesi nuen. Eta, nik garbi neukan, batxilergoa bukatu eta ingenieritza egin nahi nuela, arlo teknikoan, zientzietan ona nintzen, eta kuriosidade neukan mundu honegatik, baina, gure garaian batxilergoa beharran kogu egiten zen, edo beste batxilergo teknikoa, beste aukera batzu zeuden, eta erabaki behar zen nora joan edo zer egin. Eta garai hortan ingenieritzak, gradua ditzen diozuena, ingenieritza teknikoa den ekibalente izan daiteke, eta 4 urteko ikasetak ziren, eta bazegoen ingenieritza, goi mailako ingenieritzza, 6 urte zirela. Eta garai hortan, 18 urte dituzunean, 6 urte begiratzea, zan zeo zer niretzako, oso urruti ikusten duena, ezta? Eta nahiago izan duen, arrasatera etorri eta ingenieritzza tekniko bat egin. Bintzat, horizontea,
hurbilago ikusten duelako, hori helburua, nola bai izateko. Eta gero ere bai, garai hortan bintzat, eta supongo oraintxe ere horrela jarritzen duela, erlazio oso ondo zituen Mondragonek, kanpoko unibertsitateekin, eta pentsatu nuen, gauzak ondo joaten badira, agian jarraituko dut ikasten, eta kanpora joan naiz. Eta horrela gertatu zen, gauzak ondo joan ziren. Eta kanpora joateko aukera izan nuen, ni Frantzian ikasi nuen, beste 2 urtez. Eta pixkat, ibilbide horretatik zer atera nuen garbian, titulak anengo dira, etxean, rolon baten sartuta edo euskal dut zan, baina batez be, irekatzi handien atera nuela gara hortakoa, talde lanarena, eta pixkat, atzera begira harritu egiten naiz, askotan, bai dizue, badaude lanak egiteko ikasten zaten bitartean, baina askotan azterketak daude, eta azterketak individuala dira, norbera pasatu behar ditu azterketak, eta guk ere horrela egiten genuen, norberak inditu behar ditu azterketa horiek. Eta, guk taldetxo bat egin genuen, ikasten den lagunen artean, eta ikasteko orduan elkarreri asko laguntzen genion. Askotan konturatu gabe, batek ez duenak ulertzen gauza bat, berari esplikatzen, edo zuk ez zenak ulertzen besteak zuri esplikatzen. Eta nahi gabe, solako zirkulo bat ezela sortu genuen, eta horrei esker, ez ni bakarrik, taldetxo hortan elkartzen ginen gehienok, ikasketak lautan izan ez bazan, 5etan bukatu genuen, gehienak ere kanpora joateko aukera izan zuten, eta, ni bintzat atzera begira, batez be horrekin geratzen naiz, eta gero bizitzan, balore asko ematen diodan, gai horrei, talde lana, baita ikasketetan ere. Eta lehen galdetu duzu, eta hautak gero zer lana badau, gure garaian, zorionez, ziklo ekonomikoa oso positiboa zen, ondo zebilen ekonomia, esan dugike, eta nahiko, apesa edo, etzen duen denbora asko pasatzen, kurrikulunak bidaltzen edo entrevistak egiten lana topatu horretik. Nik, pixkate, idealizatuta neukan, ikerkuntza edo mailako olako zentro baten lan egitearena, eta ikerlanera otan kurrikuluna, eta ditu ziaten, da hasi nintzen, ikastea bukatu eta segi ban. Baina, ikerlan egin duen urte bete, han konturatu nintzelako, ez dala berez hori egin nahi duena. Lana benetan polita zen, eta ia egunero ez esango, baina hilabetean aldi batzutan goatzen naiz ikerlaneko lanari buruz. Aeroportuen pantaila guzti horren atzean, seguru hendik atzen dara nire programaren zatitxoren bat. Eta, ikusi nuen, han beharra neukala gauzak bestera batera ikusteko, edo proiektuak bere globalidadean, ez bakarrik zure lan tekniko edo zure dakasun espezialidade hori garatuz. Baizik eta pixkat gauzak arrazoak edo proiektuak maila altuago batetik ikusten. Eta ikusten duen, ikerlanen, kostatuko zala urtiak hortik pixkat hortik desarrollatzea. Eta nahiko pazientzia gutxi nuenez, erpera bat topatu nuen. Eta erpera, Mondragon Assembly hartu duen enpresa horretara egin nuen, gara hortan falo sistema zana, eta zein ziaten Frantzira joatea, han lan egiteko. Deiko gauza kurioso gertatu zitzaidan, han ezagutzen nuen enpresa hori eta interesa neukan lan egiteko, makina bereziak egiten zituzten, ingeniaritzako lan handia zeukaten makinak. Eta enpresa ez zen oso handia, baina ja zeukan bere lehenengo filiala Frantzian. Eta, kuriosia neukan, ze movimentu edukiko zituen. Eta han presentatu nintzen, han lan egin nahi duela esanaz. Eta, nire perfila bereien ustez, gehiagizkoa zen. Garai hortan ite zituzten gauzetarako. Hala ere, ikusuten, Frantziako filialean zeus ere egin ezakeela, eta bialdu ninduten edo proposatu zidaten joatea. Eta, han egin dituen, ia 11 urte inguru. Ez Frantzia, Mondragon Assembly. Gero izena aldatu zuen eta Mondragon Assembly bihurtu zen gaur egun. Ikusten duzuen bezala, eta topatuko dituzuen enpresa askotan bezala, plantak mundu guztien dituenak, ez? Mexiko, Brasil, China,
Alemanian, Frantzian. Garai hortan, ni sartu nintzenean Frantzian bakarrik. Eta, gero Mexiko eta Alemania tereki zituen, nebien bitartean. Eta, nik uste, nire bizta profesionalean eukideten opari honena izan dela enpresa honetan lan egitea. Askotan, ez dakit, kasualidadeetan ez dakit egin izan baina behar da batzutan, gauzak ondo ateratzea edo suerte pixka bat. Eta, enpresa hau zegoen hasten, aukera pila bat zeuzkan, eta gero zeukan oso estruktura horizontala, jerarkia gutxikoa, ingenieritza bazan. Eta orduan, aukerak zeuden danontzako eta edozer gauza egiteko. Orduan, oso azkar, bai nik eta bai beste jende asko, ez zituen aukerak, lan teknikoetaz aparte, gestio lan batzuk egiteko, eta, bizkat zure profesioan eta zure ingenieritza maila horretan zabaltzeko, ez da? Bizkat, zabaltzeko. Eta, horren barruan, beste, kooperatibetan dago, beste arlo bat ere probatzea tokatu zitzaidan. Askotan, kooperatiba bat azkenean bazkideena da, ez da? Batzutan azpiten zaigu, baina kooperatiba bateko bazkide baldin bagera, gu bertako jabe gea. Eta, horrek ematen dugu aukera, bere gobernantzako organoetan lan egiteko edo kooperatibaren alde. Eta, garai hortan, erronka asko genituen aurretik, 35 urte zituen gerente bat geneukan, nik orduan 29 urte nituen, eta lankide batzuek lehendakari gai izatea proposatu zidaten. Eta, hor ere, ezin ez eskorik esan eta aurrera. Eta saltza hortan sartu ginen. Eta, horrek, mundu enpresarialaren beste ikuspegi bat ematen dizu. Arlo teknikotik hasitako lan bat edo, pixkat gero gestio maila eraman da, beti ere gestio teknikoarena egiten, lan teknikoa inoiz ere alde bat ere utzi gabe, pixkat eukin nuen aukera, enpresa beste ikuspegi batetik ikusteko. Eta, niretzako izan zen, oso esperientzi aberasgarria, gogorra ere, kooperatiba txiki baten, bi lanak usartu behar dituzelako, bai lehendakaritzarena eta bai zure lan tekniko edo gestiokoarena, baina, horri jartu nintzen, gero organo desberdinetan, 5 urtez. Bien, y después de todos esos años, algunos dirán, pues después de 10 años de trabajo, de duro trabajo, pues me permití la licencia de cortar, de tomarme un descanso, o de dedicar un poco más de tiempo a mí y a los que me rodean. Para mucha gente, pues igual que está en esta sala, pues le llama un poco la atención. Seguro que algunos han trabajado bastantes más años que 10, duramente sin tomarse ningún respiro. Pero bueno, yo es algo que sentí que necesitaba hacer y aprovechando el nacimiento de mi segunda hija, pues me tomé 11 meses de excedencia y me dediqué a eso, a cuidar de las niñas, de la casa y la verdad que también fue una experiencia pues muy positiva y bueno, también quería romper algunos tabús, no forzadamente porque realmente era algo que quería hacer, pero sí, bueno, pues primero que un hombre coja excedencias para criar a los hijos o a las hijas, en este caso, y que pues parar un año en tu vida profesional pues no tiene por qué cortarla y que podría pasar, pero bueno, en mi caso no ocurrió, no tiene por qué cortarla ni tu progresión ni que pues, la empresa donde trabajas siga confiando en ti. Y de hecho, pues, cuando volví de la excedencia me dieron una nueva responsabilidad, que fue la de llevar el negocio de servicio de lo que era Mondragon Assembly. Por lo tanto, pues bueno, pues yo siempre recuerdo el día que volví de la excedencia, pues que a las 2 horas ya estabas como hace 11 meses, no había pasado nada. O sea, sabías cómo se trabaja, es como andar en bicicleta, ¿no? No se olvida. Pues si hubiera pasado 10 años quizás, pues me hubiera costado algo más.
pero bueno, 12 meses pasan rápido. Y para mí fue una etapa pues, muy importante, pues, tanto profesional como pues, personal, ¿no? Bien, y bueno, todo en la caballo, pues, cuando soy un poco inquieto, pues aunque en este caso no fue por una búsqueda activa de cambiar de lo que estaba haciendo, pues, bueno, pues al final cuando muchos de los que estáis aquí, pues estáis, dentro de pocos años estaréis en diferentes sitios, con diferentes responsabilidades, y os acordaréis de ese chico o chica que estudiaba con vosotros, pues era bueno en tal, o le gustaba hacer el cual, dónde andará, lo va a llamar, qué va a hacer. Y bueno, pues en este tema de las relaciones, que también es algo muy importante, que espero que no perdáis, pues eso, un conocido pues me llamó de una Pacachín, que tenían un proyecto muy interesante, donde yo podía encajar y que a ver si me apetecía ir, y aquí volvimos a pecar de no saber decir no, y me moví. Y pues eso, pues me fui a una Pacachín. Aquí tuve, bueno, pues he estado 3 años y medio, por ahí, y la verdad que para mí fue un cambio muy fuerte. Venía a trabajar en una empresa mediana, como Mondragón Assembly, y bueno, Pacachín, para que os hagáis una idea, en Oñate trabajan unas 600 personas. Es una empresa pues, que hace maquinaria de embalaje, que hace pues, muchas máquinas, y entre las filiales que tienen en el extranjero, etcétera, pues serán un total de 1000 personas. Entonces es una empresa mucho más estructurada, mucho más jerárquica. Y bueno, pues en la parte profesional o técnica, pues la verdad que fue un reto muy bonito, y con los compañeros de trabajo pues muy bien, pero no me habitué o no me habituaba un poco a esa jerarquía y bueno, pues de esas empresas grandes, ¿no? Para que os hagáis una idea, después de pues eso, de 12, 13 años en el mundo laboral, la primera vez que tuve que empezar a fichar fue en esta empresa. Bueno, para mí me parece que es un poco como ir a un siglo pasado, pero todavía hay muchísimas empresas que cuesta cambiar. Cuando sois 600, cuando sois 40, pues será más fácil, pero cuando vas a una empresa muy grande es muy difícil ir adecuándose pues, a los tiempos que corren. Eta bueno, pues hemen negoela, pues berdina, berriro ere, baten bat nerekin gogatu zen, eta beti izaten diot, kriston oparia egin zidala. Kriston oparia egin zidala, ze proiektu honetara bideratu zidan. Egia esan, deitu zidan persona horrek beste dozer gauza egiteko deitu bazian ere, behakin fungo nintzen. Badaude persona horiek, konfiantza dalkasuna, eta badakizu berak esaten badizu, horrela dela eta basoraz beratzetik, ezta? Eta, bueno, pues horrela esan, gainera proiektua oso interesgarria da, eta egunero ez, baina askotan gogoratzen diot, edo eskerrak ematen dizkiot, orain dagoen proiektu honetan parte hartzagatik. Hemen, esperientzia profesional berri honetan, berriro atzera bueltatzen ez, enpresa txiki batetara, baina beste elementu batekin. Enpresa, ni sartu nintzenean, oso bizitza txikia zeukan, ni 13. langilea nintzen, eta, bueno, dana egiteko da. Eta gainera zuk zure esperientzekin zatoz, eta gainera aukera daukatzu, zuk proposatzeko nola egin egituzun gauzak, etorkizunari begira. Eta, bueno, pues, hortan gabiltza, esango nuke, dana egiteko dau. Baina, pues, proiektu txiki batekin eta dituzian persona honen idea batekin hasi zena, momentu honetan 40 pertsonei ematen die lana. Eta, bueno, izate dizut, dela 2 urte sartu nintzen, amairu ginen, orain, 40 lagun geha, 2 urte beranduago. Ikusi dik esakezue, horre, 2014ko urriko argazkia, 18-19 lagun izango ginen, eta orain dela urterdi indakoa, 40ko bueltan. Beste gauza batek ere, bueno, nizut gero eta gutxiago atentzioa dituko duela, esango nuke, erdi eta erdi gehala, emakume eta gizonezkoak, eta, bueno, gozaba bada. Eta, nizut, normaltasunaren irudi bat izan barko lukela ere, nire ikasle asko zaudete. Nizut, holan begiratuta, bere garaian baino emakume bastante gehiago ikusten dira,
eta gauza hona da hori. Eta enpresetan, niri entrevista asko itatukatzen zait, lan bila dabien jendeari, eta askotan, mutilei mezu bat bialdu nahi diet, espabilatzen joateko. Ze, esango zen, emakumeak bastante ondo prestatuta, bastante hobeto prestatuta, ez prestatuta ikasketa ikuspegitik, ze danok berdina ikasi dezue, ezta? Baina bai beste arranke batekin da beste indar batekin hurbiltzen zaizkigu. Eta, bueno, pues, ez da kasualidadea, ez dugu nahi ezer berezirik, ez dugu ezer berezirik egin horrela atera da. Eta ni uste gizartearen, datorren gizartearen emaitza da. Eta ni uste oso pozgarria dela. Eta, bueno, eta ja bukatzen marko dugu. Eta, bueno, pues, a ber, nik ez dut esaldi hauek inventatu, horre interneten edozen topatu ditzakezue, holako testuak, baina batez ere, bueno, bi gauza, ez da? Hori nintzat zerekin geratzen nahi zen, egin dudan bidean, eta, bueno, pues, bi mezu nahaztu ditut, ez da? Lehenengoa horre goien dagoena, ez, enpresa handi baten baldin bazaudete edo iristen bazerate, askotan entzungo duzue, hemen gauzak beti horrela egin izan dira, eta, bueno, ni uste oso esaldi gogorra da, nahi oso gogorra itazait entzutea, bai, orain arte horrela egin dira, baina mendik aurrera bestera batein barko dira, edo ez, baina importantea da gauzak kuestionatzea, eta zaudeten lekuan, sentasunak baldin badaude, esaldi hori alde batera usteko, alba dezue, topatu kaso hori egin dizuten lekuren bat. Horregatik pixkat gogorra iztenien esaldi hori ez da, zer da erokeria, beti berdina egin eta pentsatzea emaitza desberdinak lortuko dituzula, ez da. Ni uste, zoritxarrez baditugu oraindik olako edadideak eta enpresa handi batez askotzen zaie aldatzea, ez da. Eta gero jasoi begira gehiago, ez itxoin kondizio perfekta hori arte, aurrera, indarrarekin, eta netzako hori oso hori da gauza garrantzitsuena. Zain baldin bazaudete dana bere lekuan egon arte mugitzeko, ez da inoiz iritsiko momentu hori. Orduan, aprobetxatu momentua eta zuen gaztetasunaren indar hori. Eta esaten duguna, ez da, horre askotan hobetzeko, supongo men ere eskolan gauzak zail jarri dizkizuela, eskate hobetzeko, gauzako zarrez baldin badira ez da inoiz ezer ikasten. Gauzak lehenengoan ateatzen baldin badia, esfortzu gabe, benetan ez da apreziatzen, baizik eta normalean ez da aurrerapenik egiten, ez da ikasten. Zailtasunen aurrean, zailtasunei aurre egiten, bat joaten da formatzen, ikasten, eta bere bizimodua aurrera ateratzen. Eta hori da kontatu nahi nizuena. Eskerrik asko. Hori, que disfrutéis de la vida, que tenéis en vosotros y que seáis positivos. Muchas gracias.